Testua txertatzeko mas emango dugu testo. Hemen aukera izango dugu testua idazteko edo mikroarekin testua sartzeko. Euskara badugu eskuragarri. Ni orain sartuko dut nahi dudan testua. Linkak ere sartu ahal ditugu. Testua sartu ondoren mugitu ahal dugu nahi dugun tokian. Eta formatu aldatzeko aukeratuta egonda I botoian emango dut. Hemen tamaina aldatu ahal dut. Eta beste ezaugarri batzuk ere aldatu ahal izango ditut. Formatoa, kolorea, eta nahi dudan tokian kokatuko dut.